Tolosa Klub de Futbolek larunbaten jokatu zuen erregional mailako partidua. Laugarren jardunaldia jokatu zen eta Beti Gazteren kontra 4-1 markagailua lortu zuen. 3 puntua beraz zuen geratu ziren. Partidu honen berri izateko, partidua komentatzen lagunduko digu Mikel Arribilaga, zuzendaritzako kideak. Ongi etorri. Bai, atxaldeon. 4-1 aipatu dugu Beti Gazteren kontra, 3 puntuak etxean geratu ziren. 4-1 ikusten markagailua erosoa ematen du. Horrelako partidu erosoa izan altzen. Bai, bueno, hasieratik ondo sartu ginen partidun eta zorte auki genu bigarrengo minutu gola sartzeko eta deskanso baita aurretik joan ginen. Eta bigarren zati hasita berehala Beti Gazteko batezainak penaltia intzun, txartel gorria jasozun eta 3-1 getu da ondoren nahiko komodo ditzen. Bat eta utxeko esan dugu partiduen hasieran berezi hartuak sartu zuela eta banako 22 minutuan jaso zenuten. Hortxe ikusten duzue irudietan lehenengo gol hori. Partidua ondo hasitzen zuentzat garrantzitsua izan zen aurretik hastea. Bai, pitzetze genuen Beti Gazte nahiko batzen sartuko zala eta kontraerosoak atea eta orduan bigarrengo minutun ja aurre hartzeak aukera mantzigun pixkat behiek espazio ondixio guzteko eta eroso jokatzeko. 22 minutuan banako etorri zen golpea jaso zenuten, baina golpe horri 29 minutuan Julen Bezinoren golari esker berriz ere aurre hartu zenuten markagailuan. Golpea jaso baina horren erantzuna izan zen garrantzitsua. Bai, nik uste partiduko gakoa egian hori izango zela, beraien lehenengo aukeran sartu zuen banakoa, baina seitu aurretik jartzeko aukera izan genuen eta taldea berriro lasaitu izan. Bigarren zatia 2-1 hasi zen, atsedenaldian 2-1 izan zen markagailuan, eta bigarren zati hori hasi eta 5 minutura 50 minutuan partiduko jokaldi klabea edo etorri zen. Beti Gazteko atezainak kanporatu izan zen, penaltia izan zen eta penalti hori gauzatu egin zuen Tolosako taldeak. Hori izan zen partidu erabakitzen jokaldia. Bai, nik uste ja orduz geroztik, hortxe ikusten dugu Beti Gaztek sartutako gola. 3-1ekin orduz geroztik nik uste ja beraiek ere pixkat besoak jetxi zuzela eta gutzako partidua asko lasaitu zen. Bigarren zati eroso izan zen 50 minututik 3-1 eta 4-1 75 minutuan iritsi zen Hendikak sartu zuen gola. Partidu erosoa 4-1 horrekin bukaeran. Nola ikusten nuen taldea partiduaren bigarren zati horretan? Taldea ikusi nu lasai, baloia moitu nahian, presi gabe, partidua kontrolatuz, ondo ekipoa saiatzen blokea mantentzen beti nahiko puntu eta pixkanaka ikusten partidua bukatuko zen. Sailkapenari begira, Tolosa lider dago, 12 puntutik 12 lortu ditu, lehenengo 4 partiduak irabazita, emaitza ezin hobea da. Non egon behar du taldeak liga bukaeran horrelako hasieraren ondoren? Beno, aurten helburua zen, oso ekipo gaztea daukau eta denak ondo akoplantzen jutea eta gauzak ondo entrenatzailea berria zen eta gauzak alik eta txukun nahitea eta suerte asko dukidu oso ondo hasi gara eta behintzat lehenengo postoetan mantentzen gehan demora luzez eta gero ikusiko helburuak aurrerago jarriko dira. Lehenengo jardunaldean martuten 3-2, bigarrengoan etxean 2-1 irabazi Aloña Mendiri, Elgoibarren 1-3 irabazi zuen aurreko astean eta aste honetan esan bezala 4-1. 4 partiduak itxuraz eroso, Aloña Mendiri gol bateko aldearekin, baina besteak nahiko eroso. Beste taldea baino maila bat altuago aldago, Tolosako taldea. Ez dut uste maila altuago baten gaudenik, baina bai oso momentu honen gaudela, egia da gutxi sufritu dugula 4 partidu dautan, agian Aloña Mendin aurkakoan 2-1 hortan, baina oso ondo ikusten dut ekipoa eta nik uste du urte politia izateko aukero dugu dula. Gero zer gertatuko, ikusiko dugu. Tolosarekin batera 12 puntu ditu Mutrikuk, Anaitasunak 10, Euskaldunak 10, Zarautzek 5. postuan 8, zein dira orgoian egoteko talde hautagaiak? Printzipioz, Anaitasuna Errani eta lehengo urtean jetxitako hogei hartzun izango ziren talde potentenak, baina, zorte pixkatekin, 9 puntu sartu dizkeu hoi hartzun da Erraniri, eta, Anaitasunak 10 ditu, eta, ikustea, behaiek eta gu janeko goran kokatu gela, eta, oso luzea da lare denboraldia, baina nik uste talde horiek izango gela goran engo geanak. Urrengo aurkaria hori izango da, aurre denboraldian izan zenuten aukera, horien kontra jokatzeko, talde gogorra zela ikusi zenuten, ala horioko taldea. Bai, bi alizaina jokatu genuen, bai han eta etxen, eta bai,
hankago gozartzen taldea da, zelaiaren nahiko txikia da, baina aizetxua. Baina, bueno, konfiantza dago eta partidura zera jungo, Spanish weeks in my teeth.